Les hemos presentado la elaboración de una serie de pinchos y de postres. Y para terminar, queremos hacer una pequeña reflexión. En las recetas que aquí se han presentado caben múltiples variaciones, tanto en los ingredientes básicos como en los complementarios. Todo es cuestión de gustos y de creatividad. Les invitamos a que consideren su trabajo en la cocina como una labor de investigación e innovación. Este es el origen y el camino para sorprendernos a nosotros mismos y a todas las personas con las que deseemos compartir y disfrutar una buena mesa. Que aproveche. Plater hau prestatzeko erabili behar diren txorizoen kalitatea zorrotz begiratu behar da. Bestalde, plater honen sekretua hau, txorizoak sagardo lurrinaz bustitzea. Ikusten duzuenez, prestaketa oso erraza da, txorizoak egosten jarri sagardo ugarirekin. Irakiten hasitakoan, eman buelta txorizoei alde guztietatik berdin egoz daitezen. Txorizoek ez dute gehiegi egosi behar. Sutatik kendutakoan lurrezko kazola batean jarri txorizoak eta moztu elkarrekin lotzen dituzten sokak. Azkenik, saltsa arin eta zaporetsua geratuko da. Baserriko ogia eta ardo beltza ditu jaki honek osagarri ezin hobeak. Bi dira pintxo hau prestatzeko oinarrizko osagaiak, hostorea eta txistorra. Hasteko, labeko plakak urin pixka batekin igurtzi. Zenbait jaki bildu eta pastel apartak egiteko erabil daiteke hostorea. Kasu honetan, txistorra aukeratu dugu. Euskal Herriko produktu tipikoa duguta. Hostore xaflak zatitu eta txistorraz bete, txistorra apur bat zulatu ondoren.
Arrautza irabiatuz, itxi biribilkiak eta ertzak pixka bat zanpatu, ondo itxas daitezen. Berriro arrautzaz busti, distira eta berezko urre koloreko itxura emateko. Labean sartu, 200 gradotan, 15-20 minutuz gutxi gora bera. Azkenik, ahalik eta txukunen aurkeztu. Pastel hau egiteko, barbarinak aukeratu ditugu, baina beste edozein arrain mota ere erabil daiteke. Lehendabizi barbarinari gatza eta irin pixka bat bota, ondoren zartaginean frijitu. Ozten utzi eta papurtu. Kontu zibili eta arantza guztiak ondo kendu. Arrautza freskoak, moldeko ogia, gamba egosiak, gatza, esnegain likidoa, arraina eta aurretik egindako bexamela nahastu. Ondo irabiatu osagai guztiak. Orain moldea egokitu, gurinez ikurtzi moldearen hormak. Ondoan, neurrira moztutako paper sulfurizatua jarri, edozein paper dendatan aurkituko duzu. Bete moldea aurretik prestatutako nahastearekin. Jarri moldea Maria bainurako egokia den ontzi batean. Sartu aurretik berotutako labean 45-50 minutuz 220 graduan.
Ozten utzi, eta kendu moldea eta paper sulfurizatua. Oso ikusgarria da pintxo hau. Beste gauza askotan bezala, gustua eta norberaren sormena dira pintxo egokia aurkezteko osagaiak. Jaki preziatuak dira biak ere, bai bakarka, bai nahastuta. Kasu honetan, nobedadea da pintxo modura aurkeztuko dizugula, eta geure ardo bat, txakolina, osagai izango dutela. Erraza eta azkarra da prestatze prozesua, larrialdiren baterako irtenbide ona izan daiteke plater hau. Txikitu 100 gramo meloi, gehitu txakolina eta gatza pintxoaren saltsa egiteko. Prestatu meloi bola txiki batzuk. Jarri urdaiazpikoa zeramika koilaratan, arroz koilarak deitzen zaie, gehitu txakolin saltsa eta meloi bolak. Maionesa da pintxo honen oinarrietako bat. Dakizuenez, higiene baldintza batzuk bete behar dira maionesa egiteko. Jatetxeetan arrautza pasteurizatuekin egin behar da. Etxean arrautza freskoekin egin dezakegu, baina egunean bertan kontsumitzea komeni da, eta hozkailuan gorde behar da. Arrautza irabiatzeko ontzi egoki batean jarri. Ozpina eta gatza gehitu eta olioa pixkanaka gehitu ala gelditu gabe irabiatu. Jarri ganbak urgazi hotzetan. Irakiten hastean kendu zutatik eta zuritu.
Lau puskatan zatitu bi arrautza egosiak. Orain, pintxoa muntatzen has gaitezke. Sartu txotx edo burruntzi batean gamba, urdaiazpiko egosia eta arrautza. Zabaldu maionesa. Nahi izan ezkero, birrindutako arrautza bota gainetik, norberaren ukitua ematea da kontua. Egiten erraza da pintxo hau ere. Egosi eta zuritu gamba batzuk. Moldeko ogiari azala kendu eta xerra bakoitza lau zati egin. Erraza da muntaketa. Moldeko ogiaren gainean maionesa pixka bat zabaldu. Gainean, urdaiazpiko egosia, izokin ketua, beste maionesa apur bat eta gamba egosi bat jarri.